nire helburu da esilki. Nire helburu da, nire helburu da no fallecer en el intento, amaitzi. Baina no egipintxera hori be helburu handi bodun, alba da amaitu eitot, ezin bada, alegin eitot. Nahiko eitot juten, horixe autokonbenziduna egiz esan. Eta presna, bai, presna. Molesti jabadeuket belaunin, eskumeko belaunin, baina, bueno, entrenetan egona igeri izan bezukin eiteko, bizikletan bebai, korrekan, bueno, eske korrekan izango da arazotxu, baina, bueno, danetik urten gogu, hombre. Deportik denpora asko rekeritzen da bela, egizezan. Eta konstantzi, nik esteketa esan gauza batzuk. Baina eske beba irakutzizte asko bobeto sentitzen azela deporti itotan egunetan, eta igul horretxoa eki sentimentu gaitiko lan jarraitu biotala. Así que igul ez da izango atzenengo triatloie. Lehengo bai baina igulatzena ez. Cosita txiton. Suerte y fe. Ez. Lasai eiteko gauzak. Lasaien, prisabarik, zeure martxan, denporigaz entrenaute, ez autoexigidu pillo bat, ez ipini objektibo boduna maitzi eta denpora honi aldozu nahin eta listo. Entzun zure gorputze, batzutan larregi zabizenin begorputzeka bisa hoietzu, kontu zeuki, pazientzi zigazein, eta ez egin kompetitibidadetik, haitzuzu, egin disfrutetara.